Olga da, beraren inguruan antolatzen da narrazioa. Emakume protagonista hau pizka bat atipikoa da, kontraesan handiak dituen emakume bada. Alde batetik emakume indartsua, burujabea dena erakutsi nahi duen norbait da, baina beste aldetik ere nahiko dependentea da. Adibidez, ez dizuet asko horretu nahi, baina laguntza sozialetik bizi da. Diruaren faltak burua uste handiak sortzen dizkio. Eta beste aldetik ere ez du ohiko emakume papera betetzen. Etxean nahiko desastrea da, bizitza, bakarrik bizi da, eta ez du bizitza tradizional bat eramaten, ez du lanik, ez du nahiko desastrea baldarra da, pikaroa ere bada, pikarokeria ez da askotan gizonengan ikusten da, baina igual personaia literario femenino batean zain beste. Eta aldi berean baditu ezaugarri femenino tipiko bat,